Arturo eta Clementina. Udaberriko egun eder batean, bi dordoka gazte eta ederrek, Arturok eta Clementinak, elkar ezagutu zuten aintzira baten bazterrean. Eta arratsa hartan bertan, ezkontzea erabaki zuten. Clementina, dortoka alai eta ameslaria, elkarrekin ur bazterrean batera eta bestera zebiltzan bitartean, jakteko zerbait arrantzatu bitartean, planak egiten eta ametsetan aritzen zen. Eta esaten zuen, ikusiko duzu, zoriontsuak izango gara. Bidaiak egingo ditugu, aintzira berriak eta beste dordoka asko ezagutu, arrain desberdinak harrapatu, ur bazterrean beste landare batzuk eta beste lore batzuk aurkitu. Bizitza zoragarria izango da. Atzerrira ere joango gara. Badakizu, nik adibidez, Venezia ikusteko gogoa izan dut beti. Arturok irrifarre egin eta gogo handirik gabe baietz esaten zion. Egunak inolako aldaketari gabe pasatzen ziren aintzira bazterrean, eta Arturok arrantzan bakarrik aritzea erabaki zuen. Clementinak atzeden har zezan. Afal orduan itzultzen zen zapaburuekin eta barraskiloekin, eta galdetzen zion Clementinari, "Ze modu zaude maitea, ongi pasatu duzu eguna?" Eta Clementinak asperenka, "Izugarri aspertu naiz. Eguna bakarrik pasatu dut, zure zain." "Aspertu zara?" esan zion Arturoko juka esumindurik. "Aspertu zarela diozu? Bilatu zereginen bat, zeregin interesgarriz betea dago mundua. Ergelak baizik ez dira aspertzen." Eta Clementina ergela izateaz lotsatu zen, baina ezin zuen ezer egin ez aspertzeko. Egun batean, Arturo iritsi zenean, Clementinak esan zion, "Txirula bat nahi nuke, jotzen ikasiko nuke, kanta politak asmatu eta ongi pasatuko nuke musikarekin." Baina Arturori zentzugabea iruditu zitzaion ideia hura. "Zuk txirula jo, ez zara eta gauza. Ongi ezagutzen zaitut, notak bereizi ere ez dituzu egiten, eta gainera desafinatzen duzu." Gau hartan bertan, Arturo gramofono polit bat zeramala agertu zen, eta ongi lotu zuen Clementinaren etxera. Honela esaten zion bitartean, "Horrela, ez zaizu galduko. Batzuetan ez dakizu burua non duzun ere." Clementinak eskerrak eman zizkion, baina lokartu aurretik, zera galdetu zion bere buruari. "Zergatik eraman behar dut gramofono astun honen zama txirula harin bat izan beharrean? Hain buru harina naiz, eta enaiz gauza notak ikasteko?" Baina gero, lotsatu antzean, betzi zuen. Ziurrazki arrazoi zuen Arturok, Arturo oso buru argia baitzen. Azperen egin, eta lo egin, eta loek gelditu zen. Zenbait egunez Clementinak musika entzun zuen gramofonotik, baina gero nekatu egin zen. Hala ere aparatu polit eta fina zenez, ura garbitzeko eta distira ateratzeko lana hartu zuen, denbora pasa. Handik laster berriz aspertu zen. Arratz batean betiko lekuan ur bazterretik izarrei begira zeuden bitartean, Clementinak esan zion, "Batzuetan, Arturo, lore eder horiek eta kolore zoragarri eta bitzi horiek ikusten ditudanean, unkitu egiten naiz. Urmargoen kutxa bat izan nahi nuke, eta loreak kopiatzen saiatu." Arturok irriari eman zion igia jaka. "Baina zer duzu orain? Beste ideia txoro bat, ze uste duzu? Artista bat zarela, hori tontakeria." Eta irriz jarraitu zuen. Clementinak bere artean pentsatu zuen, "Ara, tontakeria bat esan dut berriz. Hemendik aurrera tentu zibiliko naiz. Bestela Arturo nitaz nekatuko da, honelako emazte tuntunaz." Eta ali gutxiena hitz egiten saiatu zen. Arturo berehala ohartu eta egin zuen bere artean, "Zea emazte aspergarria dudan. Ez du ahoa irekitzen, eta hitz egiten duenean babokeriak besterik ez du esaten." Arturok nola nahi ere errupizkat zuela sentitzen zuen, eta handik egun gutxira pakete handi batekin iritsi zen ezera. "Begira, nire adiskide margolariarekin egin dut top, eta margolan bat erosi diot zuretzat. Pozik ez da? Ez altzitzaizun artea gustatzen?
Hemen duzu ba, eta ongi lotu, zuk duzun buru horrekin galduko duzu eta bestela. Clementina gero eta sama astunagoa zeraman. Horri egun batean Muranoko kristalesko lorontzi bat gehitu zitzaion. Ez altzitzaizun Venezia gustatzen? Tira, ongi lotu erorez dadin. Aski baldarra izaten zara batzuetan. Beste egun batean Austriako pipa bilduma bat ekarri zion, arasa batean. Beste egun batean entziklopedia bat, baina Clementinak penaz azperen egin zuen. Ai, irakurtzen baneki baintzat. Eta horrela, noizbait ere, bigarren zulairu bat gehitu behar izan zioten Clementinaren etxeari. Dozenaka gauza baitzituen ordura. Clementinak bi solairuko etxea bizkarrean zeramala, nahiko lan zuen mugitzeko ere. Arturok bazkaria eramaten zion eta pertsona importantea sentitzen zen horregaitik. Zer egingo zenuken igabe, esaten zion. Egia da, erantzuten zion Clementinak azperenka. Zer egingo nuke? Bizkanaka erabat bete zen bi solairuko etxea ere. Baina orain, bazuten konponbidea. Beste 3 solairu eraiki zituzten Clementinaren etxearen gainean. Denbora luzea zein Clementinaren etxea dorre altua bihurtua zela, eta udaberriko goiz batean tita erabaki zuen. Ezin zuen horrela bizitzen jarraitu. Beheko solairutik isilka atera eta paseo bat egitera joan zen. Paseo ederra izan zen, baina laburra. Arturo bazkal orduan itzultzekoa zen, eta etxean aurkitu behar zuen, zain, beti bezala. Baina gero paseoa ohitura bihurtu zitzaion eta Clementina gero eta zoriontsuago zegoen bere bizimodu berriarekin. Gero eta laiago. Arturok etzekien ezer, baina bazuen zerbaiten susmo. Zer dela eta herrifarre hori? Ergela ematen duzu, esan zion. Baina Clementinari ordurako ez zitzaion azola zer zioen Arturo. Orain zenarra joaten zenean paseatzera ateratzen zen. Eta Arturok gero eta raruago aurkitzen zuen Clementina. Eta etxea gero eta zikinago. Baina Clementina benetan zoriontzua izaten hasia zen. Eta Arturoren kritikek ez zuten gehiago ondoratzen. Eta Arturok egun batean itzuli zenean, utzik aurkitu zuen etxea. Harri eta zur gelditu zen, eta sumindua, eta handik urte mordora ere, lagunei kontatzean gertautakoa, honela esaten ziren. Esker txarrekoa Clementina hura, ez zuen ezer falta, 25 solairuko etxea zuen, eta altzorrez betea. Dordokek bizitza luzea dute, urte asko, baliteke Clementina oraindik ere, aratzonat ibiltzea zoriontzu, txirula jotzen eta lore eta landaren margolan politak egiten. Inoiz etxerik gabeko dortoka bat ikusten baduzu, ari deitu eta esan, Clementina, Clementina! Erantzuten badizu ez izan dudarik. Bera da. Eta alazan edo espazan, zar dadila kalabazan, eta gera dadila, landa politartan non agian Clementina egongo den.